Bagatoz gaurko gure bigarren platerakin, eta zein izango da gure bigarrengo platera? Bakailaoa, Bizkaitik etorrita, zein izango da, ba? Bakailua. Eta 3 erata egingo duzu, ezta? Hori da, degustazio txiki bat egingo dugu. Bai. Hau ere, Jauregi Barriako kartan ezinbesteko platera da, ezin kendu aldezakegu, ze jente asko tortzen da gure etxera bakailua jaten. Eta egiten dugu horregaitik degustazio txikitxo bat, alde batetik pil-pil saltza, Bai. beste alde batetik Bizkaitar erara, Bai. eta hirugarrena da bien nahasketa bat pisto batekin, ezta? Klurranero esaten diogu. Ah, esaten duzuen saltza. Bai, hau, bueno, berezitasun edo klurranero nondi da torren edo jakiteko izena da esaten duen moduen erderaz, klub ranero da, eta klub baten suertatu zen makaioa 6 lagunentzako egina eta 12 gertu zirela. Eta nola lusatu eta pisto bat egin zuten momentuan, pisto hori gaineratu eta horregatik klub ranero makaio erara izen berezi hartu du. Hori, 6 jaten duen tokian 12 iritsi daikela. Hori da, azkenian, oso ondo. Ezkarrak Bizkaitarrak bakailua eta onrao jartzen duela, eta orduan ez dago arazoikan. Saltzakin, bilakin batin, eta listo. Eta listo, danentzako jatekoa. Oso ondo, osagaiak izango izkizuet. Bai. Olibo olioa, baratxuriakin gozatuta. Baratxuria prejituta, piper berdia, tomatia, zurituta eta pepita kenduta, eta hemen tipula txikituta, hemen dakau Bizkaitar saltza, Bizkaia erara egin da, pil-pil saltza, eta nola ez bakailaoa. Bueno, hasi egingo gea. Beraz, hasiko gera bakaioa konfitatzen. Konfitatu da egosi. Uretan izan beharrean, oliotan egosi. Beraz, olioa ez daka zertan egon behar a tope. Oso bero. Hori da, bai. Jarriko dugu, hori, 80, 100 gradutara. Esan beharra daukagu bai, Pili, olio hau ez dagoela gordina. Olio hau aurretik egin duguna da, berotu, eta bertan prejidu ditugu baratxuri batzuk, eta holan olioa ez da gordin geratzen, ze olioa gordinean badauka, zelan ez dugu, mingotasun edo azideza, ez da? Hori da. Azido hori kentzeko eta gero pil-pil saltza ondo gustora lasai jateko, egin behar duguna da oso garrantzitsua olioa pizkat sukaldatu izaten duguna. Hau da beraz, deituko diogu baratxuri olioa. Hori da. Beste alde batetik, hemen dakagu makaioa, eta egingo ditugu 3 zati. Bai, razillo bat izango da, baina 3 saltzakin, 3 saltzetan. 3 zatitan egina hori da, horregatik. Makaioa nola ez, baina beratuta dago, lehen gazetan izan dako makaioa da, guk beratzen jartzen dugu. Zeuek etxien egiten duzu, Bai, beratu egiten dugu ur oso hotzetan eta gainera laguntzen diogu izotzarekin. Ura eta izotzatan jartzen dugu eta 8 orduro ura aldatu egiten diogu. Eta horrela, zuek etxien egiten duzu, nik enkanbio igual egiten dut, ja erosi... Edozelan gaur egun generoa oso ona da batera edo bestera, ez da? Baina, bueno, guk ja puntu hartuta dakagu gure gatz puntu hori hartzeko. Beraz egingo duguna da, pizkat bajatu zua, ikusten duzue... Bai, ze azkar hartzen duzua. Bai, hauek, induzio hauek oso azkarrak dira, bai. Guz nolan jatetxian ez daukagun induziorik, ez gaude oso akostumbratu, baina, bueno, ja etxeetan induzia badaudenez, baina... Nahi kostatu zat ikastea, baina, bueno, pizkanaka. Ikasi dugu pizkanaka, ikusten dugu, ja, suba joan jarrita zelan egiten duen pilpilera, Horregatik ditzen da dugu bai pilpilera, pilpile egiten duelako... Pilpile egiten duelako, soinutikan dator. Soinutikan, hori da, Beste alde batetik ja jarriko dugu Bizkaitar saltza berotzen. Bizkaitar saltza prozesua oso luzea da. Oso luzea da, guk Jauregi Barrian Bizkaitar saltza bat egiteko egun 2 osorik behar ditugu. Alde batetik zuestitzen dugulako kipula errebarik, baina kolore pila emanez, kolorea marroi hartu behar du tipulak, erdia txuria eta erdia gorria erabiltzen dugu tipula, horrerik gehitzen diogu piperra utxikarrano batzuk, baita baratzuria ere, eta nik berezitasun moduan sagarra botatzen diot. Ematen dio puntu goxo bat, gozotasun bat, eta oso ondo geratzen da. Beste alde batetik egiten duguna da, egun batetik bestera, piper txorizeroak, Bizkaitarrera da, bigundu... Gure piper txorizeroak, hemen egiten diren piperrak besterik munduan, guztiot leku bakarra izango dela piperrak era honetara egiten dira. Euskal Herrian ala Bizkaian?
bueno, Bizkaian Euskal Herrian egiten dira, baina nik uste dut hemendik kanpo, Euskal Herritik kanpo ez dela egiten, ezta? Askotan baserrietan jartzen dira beti baserrietako hegoaldean, han zikatzeko piperrak eta hartzen duen mamin hori berezitasun oso gozoa ematen dio bizkaitar saltzaile. Orduan egiten duguna da, beratzen ipin, egon bat harinago, eta ja bukatzen dugu saltza, aurreko egunean egin dugun zerakin, kipularekin. Bai, horrekin bat egin. Gehitu, salda pizkat bota, irakindana eta pasatu. Eta azalak entzen diozu, azala ez da aprobetxatzen, ez? Mamila bakarrikan? Gaur egun daukagun, zuk ezagutzen duzu, eta batzuk etxean ere eukingo duzu makinaria berezi bat, eta termomiz deitzen dana, edo antzerako bat. Eta horrek ja egiten diguna da, nahiz da azala bota, dana oso ondo birrintzen du. Eta gero gaina txinotik pasatzen dugun bezala, edozein puntu hor geratzen da. Azkenean saltzak ez dugu azalik bilatuko saltza barruan. Kasu hortan teknikak asko lagundu dio, ez kentzen azalai mami guztia. Hori da, lehen kenduen behar izaten genion, segero pasapuretik azala behauzi egiten zen, eta azkenean plateran azala gertatzen zen. Baina gaur egun, azkenean teknologiak be aurrera egiten du, eta horretatik bere aprobetsatzen gara pizka. Beraz, jarriko dugu bizkaitar saltza berotzen. Gero bestalde batetik pili karri dugu baita ere pilpil saltza, hau gehien bat guk karri dugu, momentuan ere egin aldezakegu, baina gure pilpil saltza berezitasun badauka, nola makaiago asko saltzen dugun Jauregi Barria jatetzean, egiten dugu, irtetzen zaigu makaio olio pila bat. Eta horiek laguntzen diogu beren azalakin, eta egiten dugu gure pilpil saltza berezi bat, gero irakin egin ahal izaten dena. Seguk, etxean egiten badugu pilpil saltza, beti entzuten da, eske ebagi egin zait, ebagi. Guk hori ebagi ez gertatzeko, nolan konfitatzen dugun, makaio pillo bat, egiten duguna da, oiekin fondo bat lagundu, bezala, horla, olioakin, irtetzen zeigu oso pilpil saltza, baina berotu ahal esatekoa. Zati bat botako diogu bertara, eta beste apurtxu bat gordeko dugu, gero, lehen esan dugun klurranero saltza egiteko. Beraz, partetxu bat gordeko dugu alde batetik, eta beste bestetik. Nik uste dut hau, Pili, hori da, bertan utziko dugu, eta joango gara saltzen pizka bat klurraneroko barazkiak nolan egin ditugun. Osondo. Bai, pizto moduan egingo dugu. Hori da, eta holan sukaldeak, nik beti izate dutena, ezin dago izan bere denbora behar du, eta sukaldeak ezin dago izan dana harineketan, atera, platerean jarri. Lasai, hau pixka erreposatzen utzi erreposatzea gainera oso garrantzitsua da, ze hor ja sartuko dako barrenera olioa, zaporea, baratzuria eta dana nazten doan bitartean. Guk esplikatuko dugu. Eta berak soltatzen dio baita ere gelatina hori. Soltatzen joango da, hemen ikusten dugun gelatina hau, azpian ura bebai ikusten dugu hortik tantakatxo batzuk, gehiago saltatuko du, oraindik. Ikusiko dugu oraindik zera, baina gehiago saltatuko du, eta gelatina. Azkenean pilpil saltza da. Hortik lortzen da. Hori da, emulsio bat da, eta behar du bai olia, bai gelatina eta bai ura. Hiruetariko bat falta bada, ezin da pilpilik lortu. Orduan, hirurak lortzeko, behar du erreposo bat, ura soltatzeko orain, eta horre txiko dugu. Bestalde batetik, esplikatuko dizut, ez dauka zeo berezitasun handirik, tipula moztu dugu, laukitxoetan, eta jarri dugu zuestitzen zartagin batean, taparekin. Eta gatz pizka. Bestalde batetik, piperra. Piperra egin duguna da frigitu, azala kendu, pepitak kendu, frigitu ondoren kendu azala, hori da, osorik frigitu, eta lan azala errezago kentzen da, askoz errezago kentzen da, eta gara egiten duguna da laukitxotan eabaki. Eta tomatea aldiz, egingo duguna da eskaldatu, esaten duguna. Hori da, konkase esaten da hori bizkat ireki, eta urre peletan zartu, eta... Hori da, azala kendu, pepitak kendu, eta badakagu alde batetik tipula, beste alde batetik piperra, eta beste alde batetik tomatea, bale? Bai. Beraz ja, joango gara ateratzen, platertxo bat beharko dute pili laguntzen badidazu, eta sukaldeko servieta bat edo paperezko servieta bat. Papela xurgatzen duen gara. Hori da, horrek beha oso ondo daude gure sukaldetan. Bai. Aizue, eta pelikula bat egin duzu, ez? Bueno, pelikula dokumentala, zerbait
Bai, orain... Pilpil saltzaren kontua dela eta... Bizkaitar saltzaren kontuan. Bizkaitar saltzaren kontuan dokumental bat atera da, orain Donostiko Zinemaldian inauguratu da, aurkeztu da, bai. Eta hor parte hartu dugu Bizkaiko sukaldari batzuk, eta Bizkaiko sukaldari horien artean baita ere, pasan urtean aurkeztu zuen liburu bat ala Bizkaina deitzen dena, Jose Angel Iturbek eginakoa, hor lan pila egin zuen berak, dokumentazio pila bat lortu zuen berak orain dara historia nondi datorren, Bizkaitar saltza nondi datorren, hau eta beste, eta bueno, dokumentala egin dugu bera eta sukaldarion artean, ezta? Aurkeztu da, eta bueno, oso txukuna. Dokumentatzen ibilidan bitarte horretan, jakin da beste inon ez dela, saltza honetaz, ez dala beste dokumentazioik aurkitu beste herrialde batian, horrela, ez da? Ez, baina nik ere asko ikasi du dokumentalari buruz Bizkaitar saltzarena. Baina Bizkaitar saltza bertakoa da, bertakoa da, baina joan daen lekuetara bertan geratu da baita ere. Amerikar estatuetan, han ere orain Bizkaitar saltza geratu da bere egunean egin zen, estatu guztietako kartxeletan ere egin izan da. Dokumentala berezia da, ikusteko aukera badaukazu. Aukera izan, baina... Beitu, lehen esan dizuna Pili. Azkenean, ikusi dugu zelan geratu zaion azpian ura baita. Hori ere dela oso garrantzitsua. Guk lehen makaioa segituan atara izan bagendu platerera, baina ur hori ez gendu lortuko. Interesatzen zau hori lortzia. Pilpil saltza ezen egongo. Orduan beraz, prestatuko dut, hemen dakagu bi saltzak eta hirugarrena bat, lehen esan duguna, prestatuko dugu Lurranero. Hau da bildu, ondo. Hori da. Bai, hori da, bai. Eta prestatuko dugu, lehen esan dizuet moduan, bitu, tipula purbet. Bai. Entzako hemen, nahikonekin. Tipula purbet. Piperberdia. Piperberde. Otxo bat. Eta tomatia. Oneri egituko diogu, Pili. Bitatika. Bai, lehen ukin dugun emetik pilpil salda. Eta kolore amateko gure Bizkaitar salda. Eta hemen sortzen zaigu pisto bezalako bat, hirugarren saltzago. Oso ondo, bi saltzakin hirugarrena lortzen da. Hori da. Hemen hiru saltzak. Eta joango gara beraz, platerean jartzeko. Oso ondo, azala goruz begira, beruz? Azala beti goruz begira jartzen dugu. Makaiaben azala jan egin aldezakegu baita, ere? Jan egiten da, jangarria da, beraz. Eta gero kasu honetan baita ere, azala da protagonista, platero honetan berak soltatzen dulako bere gelatina. Bertan daukan gelatina eta guzti hori bai. Oso ondo, bainat, azken ikutu hiru saltzai, eta hemen hiru zati dakailuenak. Beraz, jarriko dugu, jatitzean, Jauregi Barrian, alegintzen garena da, esplikatzen badaukalako nondik hasi jan. Eta orduen izaten diogu, lehenengo pilpil saltza, gero Lurranero eta gero Bizkaiera. Erara jateko. Hori da, nakan galdera prestatuta, egiteko, aber nondikan hasi behar zen jaten, ez da? Hori da, bai. Bueno, nik aurreratu egin naiz, Pili, barkatu. Ez lasai. Baina hori esaten diogu gehien bat, azkenean Bizkaitar saltza potenteena dalako, eta orduen azkenerako bukaerarako izteko. Lehenengo, pilpil saltzarekin pilpilerara egindako makaioa jateko esaten diogu, gero Lurranero erara eginako makaioa jateko, eta gero azkenean Bizkaitar saltza. Eta gehienetan hiruereta eskatzen dute bezeroak, ez da? Hori da, gero egin alda baita ere. Bai, razio batek esan, ni pilpil bakarrik nahi dut. Hori da, baina gehien bat etortzen direna, ja etxetik kanpo basoaz, gustatzen zaigu den hori bere, denetik probatzea, ez da? Hori da. Azkenean, gure Bizkaitar saltzarekin egin. Askotan esaten da tomatia, ez, hau da beste kolore desberdintasuna. Ez daka tomaterik. Ez, hori da. Ez daka bat ere tomaterik, Bate. Piperrak ematen dion indarra. Piperraren, hori da, piperraren indarra. Hemen baratxuri batzu jarriko diogu eta tipulak eman dion koloriare bai. Baitare. Konpitatuta, ez? Eta hartzen da marroe koloriakin eta gero piperrak. Ez daka gazarrareik batzuk esaten dute batzuk galleta, edo ogia, edo bai txokolatea, edo ez, garbi, azkenean gure piperra daukagu. Hori da, zuen berezitasuna esan duzu, zagarra dela.
Bai, hori da. hori zure puntu berezi bat. jauregi barrian. Hori da, pertsonala. Oso pertsonala. Tamen dakazu. Eta gero nola ez, gainien hemen, bizati baratxuri frigituta. Bueno, toketxo bat emateko. Toketxo bat. Oso ondo, hemen deu, gaurko bigarrengo platera, bakailua 3 eratara, eta daztatu egingo dugu, baina horretarako terrazara joango gea. Gure xefaren azken ukitua, bakailao solomo gezatuak berakatz oliotan egingo ditugu. Klu ranero saltza, tipula, tomatea eta piper berdeari 2 saltzak gehitu, pilpil eta bizkaitar saltza. Pilpil saltza berotu, bizkaitar saltza berotu. Platerean, bakailao 3 zatiak ipini eta bakoitzari bere saltza gainetik bota.